Osongi, orain beste aldetik. Ai! Kontxo. Horrelaxe, poliki. Horrelaxe, sartu. Hemen. Kontxo, Nerea, espabilatu. Ea, hola. Nerea, norbait haienak adabiletzean edo imaginatut. Hasieran, ai entzun dut. Ondoren, ai. Eta azkenik, ai. Bai, eta laster entzungo duzu, beste ai berri bat. Eta nola akizuzuk hori? Bani naizelako? Zu, zertan zabiltza? Hemen, josten, edo josten saiatzen. Baina, ematen dudan aldiro puntadatxo bat, jostorratza sartzen dut atzean. Josten nik ere nahi dut. Zuk ere? Bai. Zure galtzerdi gehiena zuroz beteta daude. Baduzu zer josi. Bai. Egia da, banoa bila. Ados. Ea, haupa nere. Holaxe. Ai, berriz. Ea. Ai. Ai, Nerea. Bai. Ea, zure irribarre hori mantentzerik duzu. Galtzeri zulatu batek irria zabatzen badit, akabo. Ara hemen, gure jostun trebea. Egia jakin nahi baduzu, ez dut inoiz josi, baina tira, ez dut hain zaila denik. Alde batetik sartu eta bestetik atera. Bai. Alde batetik sartu eta bestetik atera eta kilo, ezta? Bai. Ea gero umore horrekin jarraitzen duzun. Nire irribarrea ezabatzeko, galtzerri zulatu bat eta jostorratza baino gehiago behar da. Zure irribarrea baina handiago duzu ahoa. Ea, ekin lanari. Ekin... Hori da, hartu aria. Horrela? Zuk ez duzu inoitu josi ezta? Ez. Polikieneko? Poliki ari naiz da. Baina utzi galtzerdia lehenengo mai gainean. Ze guapo zaudin, kaixo Nerea. Hau dau, patata zuloa duena galtzerdi honek. Bai. 3 behatz sartzen dira gutxienez. Baita 4 ere, eta 5. Postatzen, Baina lasai, oraintxe bertan konponduko dut. Ea ba, jostorratza, aria. Ea ba. Eneko, gaurko da, Lagunduko jaz mesez. Hau bai txikia. Txikia? Punteria txarra duzuzuke. Bai. Ea. 1, 2 eta 3, ikusi duzu? Zu bai artista. Noski. Oso horreza da, jostea. Begira. Bai. Sartu. Eta atera. Sartu. Eta atera. Eneko. Sartu. Eta atera. Begiratu zuloari. Txikiagoa da. Txikiagoa. Baina, hemen korapilo bat egin behar duzu. Ea, egintzazu. Ia. Maita nik erakutsi zidan korapila. Bai, zure irribarre hori, lehen baino txikiago duzu, Bai. Karri, ezazu galtzeria. Ea ba, oraingoan, bat... Super! Osongi. Ai! Bat... Ai... Bai, ez da. Kontuz. Ai, egin behar dugu, baina irri batekin. Ai! Mira! Bukatut! Horratza galdu dut! Baina nun dago jostorratza? Ai, ederra egin dugueneko. Dugu ez, duzu. Hei, zein da Jolasa? Tira, Jolasa, hemen satorrarena egiten. Ze? Satorrarena egiten ez da. Jostorratza galdu duzu,
galdu du. Bai, eskerrik asko zuk topatu duzu? Nire ipurdiak topatu duela erran nahiko duzu. Ufa! Lasai, guk ere badakigu zer den jostorratzaren ahozkada sentitzea. Bai, horixe, hemen gabiltza. Josi eta josi, eta ematen dugun puntada bakoitzeko, atza zulatzen dugu. Hori da, hori kontzertuari di, rantxerak. Ai. Baina hori da, hau erabili ez duzuelako. Zer da hori? Titarea. Titarea. Titarea, bai. Titiritero, Sartu atzean, eta hartara. Jostorratzak ez dizuek koskarik eginen. Ea, Kontxo, lehenago jakin izan bageno. kontxo hori abisatzen da lehenago. Ea, probatuko. Zer modu? Oh, musika Eta zer moduz? Oso ongi. Primeran! Txa. Begira, nire irribarrea. Gure irribarrea ez da uskeriengatik ezabatzen ez da. Ez horixe. Ez horixe. Ongi ez da? Ez dut deus ulertzen. Baina badakizu ezer, Zer? zuen irribarreak oso politak dira. Badakigu, batez ere nirea. Eta nirea. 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 Nirea.